Kaixo kazetaguneko lagunok. Hemen gaude, bideo berri batean. Oraingo honetan, gure Android tablet eta smartphone gailuetan Google Drive nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Google Drive normalean gure gailuetan instalaturik dago. Hala ere, Google Play aplikaziotik edozen momentutan instalatu edo eguneratu dezakezue. Gure kasuan, aplikazioa eguneratuta dago. Jarraian, Drive irekiko dugu. Hasiera batean, nire unitatea izeneko karpeta nagusia kargatuko du. Bertan, karpetak eta dokumentuak sortzeko aukera izango dugu. Eta nahi izan ezkero, smartphone edo tabletetan, dauzkagun dokumentuak ere sartu itzazkegu gure Driveko kontuan. Dokumentu bat sartzeko, plus botoia sakatu eta bertan kargatu aukera sakatuko dugu. Ondoren, kargatu nahi dugun dokumentua aukeratuko dugu eta automatikoki gure Driveko kontura igotzen hasiko da. Dokumentuak igo ordez, karpeta bat sortu nahi badugu, plus botoia sakatuko dugu. Eta bertan karpeta izeneko aukera zapalduko dugu. Nahi dugun karpetaren izena jarriko dugu ondoren. Nahi duguna karpeta baten barruan dokumentuak sartu edo karpetak sortze baldin bada, ikusitako gauza bera egingo dugu, baina aldez aurretik karpeta horren barruan sartuko gara. Azkenik, nahi duguna Excel, Word edo PowerPoint dokumentu bat zuzenean gure Drive kontuan sortu nahi badugu, plus botoia zapalduko dugu eta sortu nahi dugun dokumentu motaren aplikazioa aukeratuko dugu. Kasu hauetan, Googleen doako aplikazioak instalatuta izatea eskatuko digu. Ikus daitekeen moduan, gauzak sartzen ditugun heinean, goikaldean ikono tira bat izango dugu. Bertan, sartu, ireki edo aldatu ditugun azken artxiboak agertuko dira. Hauen azpian, bertan dauzkagun karpetak agertuko dira. Eta, ondoren, karpeta hauen barruan ez dauden artxiboak ikusiko ditugu. Bukatzeko, gauza bat falta da. Igotako dokumentuak partekatzea. Horretarako, lehenik partekatu nahi dugun artxiboa aukeratuko dugu. Ondoren, ondoan dauden 3 puntuak zapaldu, eta bertan gehitu jendea aukera zapalduko dugu. Kargatzen duen leiho berrian partekatu nahi dugun pertsonen emailak sartuko ditugu. Modu honetan, pertsona horrek email bat jasoko du, bertatik artxiboak eskuragarri dituela informatuz. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!